Alleluia, alleluia, alleluia. Jauna zuekin. Jesukriston evangelioa, San Lukasen liburutik, aintza zure jauna. Aldi hartan, jaunak onelarran zuen. Zoritxarrekoak zuek farisearrok, menda eta ruda eta barazki guztien amarrenak ematen dituzue, baina bazterrera uzten duzue zuzentasuna eta jainkoaren maitasuna. Hau zen egin beharrekoa, beste haiek bazterrera utzi gabe. Zoritxarrekoak zuek farisearrok, sinagogetan lehenengo aulkiak eta enparantzetan agurrak nahi izaten bai dituzue. Zoritxarrekoak zuek, ikusten ez dire jobiak bezala bai zarete, jendea konturatu gabe haien gainetik dabilela. Legelari batek erran zion, maisu, horrela mintzatuz, gu ere lotxagarri uzten gaituzu. Jesuek erran zion, zoritxarrekoak zuek ere legelariok, gizonei eraman ezin alako zamak zartzen dizkiezue, eta zeurok dituzue zama horiek ez da behaz batez ere ukitzen. Zoritxarrekoak zuek, ilobiak altzatzen bai dituzue, zuen arbasoak hil zituzten profetentzat. Horrela, aitormen egiten diozue zuen arbasoak egindukori, eta onzat ematen duzue. Izan ere, haiek hil egin zituzten, zuek ordea ilobiak altzaten dizkiezue. Zoritxarrekoak zuek legelariok, jakintzare giltza gorde egin bai duzue. Zeurok ez zarete sartu eta sartzera ziozenei ez diezu sartzen utzi. Jesus handik, atera zelarik, farisearrak eta legelariek gogor ekin zioten galdetu, eta zai zeuden bere izatik, beren saretan nola harrapatuko. Jaunak errana. Evangelioko hitz gogorrenak dira farisearren aurka. Jesus ezin zuen farisearrei jasan. Eta zergatik? Farisearrak eta legelariak itxuran onak ziren. Moisesen amaraginduak aitzongi betetzen zituzten. Mino bazuten pekatari haundi bat. Eta pekatari hori da zen soberbia. Apaltasunaren eza. Haiek, pentsatu ziren, haiek oberenak zirela. Eta horregatik, Jesus joan zen, aldarrikatuz, bioz berritzea. Eta haiek erran zuten, nik bioz berritu, nik perfektua naiz, ez naiz behar bioz berritzea. Haiek pentsatu ziren, bere gogokin, bere indarrekin, zerura ailega al dutela. Eta hori ezinezkoa da. Eta horregatik, naiz eta, onak iruditzen zirela, haiek ez zuten onartu jangoikoaren mezua. Eta behar bada, nik ere batzutan pentsatzen aldut, ni bertze baino hobea naizela. Nola, egunero joaten naiz mezara, nola, otoiz egiten dut egunero, eta ez. Pentsatu behar dugu, nik mezara
etorri ez banintz, pues nola izanen nintzateke. Nola, pues. Naiz eta meza joan, hainbertze, pues, pekatutan bertze gauzak txarrak egiten baditut, pues, nola izan nintzateke. Bueno, pues eska ezagun ere gu farisearrak ez izatea. Baizik Jesukristoren errukia behartsuak. Gaur, jata, bukatzen dut, Margarita Maialakoke erakutsi zizkigun Jesukristoren errukia. Han duzue Jesukristoren errukitasuna, atzean, bai? La misericordia de Dios, tenéis ahí, ese cuadro. Hori erakutsi zigun Margarita Maria de Alakokek. Jesusen bihotza debozioan. Eta orain zutik, pues erranen dugu